Hondarribiako itsasetxean suak piztu dira, sukaldaritza txikiena egiten trebeen direnen arteko leian. Este es un gofre de changurro. 9 urte badira sortu zela, eta gero eta profesionalagoa da, gero eta parte hartzaile gehiagorekin, aurten 80. Eta baten bat kanpoan gelditu da tokirik gabe. Y al mismo tiempo también nos da pena dejar a gente fuera, ¿no? Zornotzati bikote hau iaz finalera heldu zen. Izena txerri egalaria. Txarri musturrekaz eta inde, eta, ba, bueno, txampiñoi batzuk, eta gero salsa de ave, da, bueno, foa portxo epe badaroa. Ensaiatzen gara, bueno, baloran bitartez, apore ezberdin bat, eta bai kolore ezberdin bat, eta laitasun apur bat emoten. Zeina pintxo egiten dituzte, epaimaiak dastatu eta puntuatzeko. Azken eguneko finalean, herri epaimaia ere izango da, iaz bezala. Zaborea, estetika, teknika ere oso garrantzitsua ez, pixkat konjunto guztia da azkenian ez. Ogian bai ala ez, bokadu bakarrekoa behar du, eta begitik edo ahotik nondik sartu behar den, orduteko eska. Pintxoa ez da jaten eusen momentutan da, taberna baten da, momentu berezitan da, orduan begiak asko egiten du hor. Pintxoi argazki atera eta liburu batean jasotzen dute urteko pintxo usta. Kokotxa mazeradan aceite de oliva. Irabazlea, iaz, bigarren urtez Hondarribiako Gran Sol eta Lurraldetakoak zuzenean doaz finalera, dere nahi dute Euskal Herriko txapela eskuratu. Su cuarto año como jefa de cocina en este restaurante, Antramari.